Benetan, guzti hauei liburua sinatu arte ezin dugu berarekin hitz egin? Egon zaitez lasai, Andoni? Eta etzazu misioan arriskoan jarri mesedez. Ezer, ezin dugu hain beste denbora galdu. Denbora gabe geldituko ginateke misioa betetzeko. Eta zer nahi duzu nik egitea. Begira zenba jende daukagun aurretik. Josemak honea tortzeko eskatu digu, eta gure txanda iritsi zain egon beharko dugu. Utziko dira zu teknika berezi bat martxan jartzen? Ezetz, egon geldi, Andoni, egon geldi. Zeuzti, baina! Ikusten nire teknikak ze eraginkorrak diren? Arrituta uste nauzu beti, bai. Eskarrik asko. Kaixo nagusi, esan bezala etorri gara zure agindua jasotzera. Hore, eskerrik asko, nire liburu erosteagatik. Ez gara zure liburu erostera etorri. Hone etortzeko esan diguzulako haizik, ez zara gogoratzen? Eta zeinen izanean sinatu behar dut, zure izanen, bitako zeinen izanen. Josema Adarra jotzen, Andoni eta Asier gara. Ez aldi guzu esango zein den gaurko gure misioa. Ez zue dedikatzea nahi? Ba, nire amari, adibidez, jarri tereri. Tere. Bai. Tere. Andoniren ama, bai. Ez nio noparirik eginda maren dugu nien, eta... Andoniren ama, ba. Bueno, ez zue, askerrik asko, ea guztain zaizuen. Urrengo, mesedez. Bale, aio. Ez gaitu ezagutu, ala famaren aparra burura igo zaio. Ez zertatzen zaio gizonen. Horain ez gaitu ezagutzen, ala. Zerbait eskutatzen duela esango nuke nike. Zidazu, liburu. Behintzat amaren zato paria lortu dut. Zer idatzi du honek hemen? Kaixo bikote. Sentitzen dut diskrezioa, muturrera eramatea, baina gaurko misioa oso garrantzitsua da eta enuen arriskoan jarri nahi. Gorko misioa, Donostiako Gros auzoko pintxopotea ezagutzea da. Zuri Asier, Mokofin utxa zarenez, La Gintoneriara joatea gomendatzen dizut. Txema Uizik erakutsiko dizu gintonikon bat nola egiten den. Eta zuri Andoni, Gerals Barretik astea gomendatzen dizut. Por zierto, eskuminak zure ama tereri. Ja, misioan zehar izango duzuen nire berri. Liburu hau 10 segundutan lehertuko da. Ez zen niri semana, ez? Ez niri espasa sorte hon! Apa, kaixo? Apa, kaixo, Andoni? Julen, ez da? Bai. Apa, kaixo. Urte askotako. Berdin, berdin. Gerald, WhatsApp-a. Duela zei urtezak igoratzen zean Zumendia, Islandiako Zumendi hura... Bai, bai. Egaldi pila bat anulatu zela, ba, bera bazan hor da gehatu zen egaldi gabe. Eta iztripuz, Donostia iritsi zen. Eta gero, ba, bultatu izan zen, urtero, eta, bueno, ja, berak batzukan Melbourneen Australian bere jatetxe taberna hori, eta nahi izan zuen hemen berdin aitea, ez? Eta bere ametsa zen, ba, bere bizitza beti da jarraipen bat izatea, eta, bueno, aparte hemen Donostia irekitzea bere... Bere taberna, edo hori. Bueno, tamen Gerald. Keixo. Keixo, ah, do you speak Basque? No. No, no. What do you like of Donostia? Ah, it's beautiful. It's the most beautiful city in Europe. You know, the culture, the beaches, the food. Julen, zergatik du hainbeste fama groseko pintxopoteak? Bai, kokapena igual... Irian, ba, alde guztietatik onduen daola, eta gero aste daneko oferta, osea, pintxo berdinak, presioa bajaitzen hori, jetxita. Bueno, eta gaurko zer prestatuko duzu, eh? Ba, gaur gabien dau stick tartar bat. Laguntzari behar bat duzu edo? Ba, usteot, zehoz erosteko gelditzen dela. Erosketa egin behar da. Bai. Eta horretan laguntzen nahi duzu, ez da?
Bai, bai, bai. Bai, alduzu, bai. Bai, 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 bai. Vale. Egingo dute, egingo dute. Bakariko zute zea, karrua. Bai, eta zer erosi, behar da, edo... Eta gero lista behar dauka, falta ana, osea, que... Bale. Bonduko zea? Bai, bai, moldatuko naiz. Erki, bueno, bai. Erki, see you later. See you. Venga, Andoni. Ea, ba... Osagarriak inglesez daudeta. Barkatu. Inglis. Inglis. Beri gaizki. Bread, bread. Bread. A ver si sabe la panadera. Pinkel, pinkel. Pienso que es pico. Pico. Pero no sé cómo se dice en español. One onion. Tipulat. Tipula. ¿Supa de eso tipula y qué más? Vai, vai, vai. Eso. Cor, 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 cor. Cor, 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 cor. Ah, ya. Olloa. Eso. Ah, arrels. Ah, ok. Bien, bien. Vale, es que regasco. Meat cerda. Aragia. Aragia. El tipo Australia Rizernik. Está koala, aragia. Estango, ¿es? Aizu, ez dakit, Euskal Herrian normala da olako lokalik aurkitzea? Besteko saletasuna dago Euskal Herrian gintonikaren inguruan? Egun dagunez gehiago. Eta, bueno, niretzako moduko gintonika zen litzateke. Ni hola ikusita, mendik sartu. Olako tipo elegantia? Bai, adibidez, gintonik klase jarriko zenuke. Egiten dituzue, pertsona bakoitzari egokitutako gintonikak? Jendia eskatzeu bere guztuak esateko. Galdera pare bat egiten dugu, eta horri buruz, ja, bere ginebra... Bai, ze galderi izaten dira horiek? Ba, nola guztien zaio, lehorra, edo pixkatsua besoa, o frutakoa, eta horrekin ja gu badakiguz zetan gerakoa eman. Erakutxeko altzen idake niri gintonik bat egiten? Moski baiet. Bai? Pasako nahi zuta zurekin? Zure txan zaude. Bale, ba, eskerrik asko. Nola bururatu zitzaizun olako taberna bat irekitzea? Zeratik nik beti izan nahiz friki bat, destilatu duenak, eta oindala bost urte nire urte betetzean, neukam kapritxua whisky hon bat erosteko, eta junitzen denda askota, eta ez nuen ikusi zarrez zehon aukerik, eta nik pentsatu nuen banik. Taberna bat irekita aukeri izango du, nahi dudana probatzen. Hoxe da, hoxe da. Probatzerik badugu, ez dakit... Ba, igual pentsatzeet, pixkat jakitxeko zede mota dauen ginebran artean, igual kata txiki bat ingo izut, ginebra atzun, bale? Primeran, primeran, kata txiki. Hola, gaztatzemos. Bueno, Julen, hemen nao. Listo. Bai, erosketake, ha, ha! A ver, aragia txekorrena erosiet, eh? Bai, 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 txekorrena, claro. Bai, bai, bai. Bueno, va a ser erakutsiko diazue pintxo egiten, edo zer? Claro, claro. Venga, su kaldera pasako nahi zorran. Torri barrura, venga. General, let's go. Oh. First. Thank you, okay. We take the meat. Very fine. Very fine, okay. I put, okay. Bueno, basan dit, very fine. Oida, xerra moztu garetzu fin-fin. Fin-fina, vale. Oida. Ez que nian estik, bueno, estik tartar, estik da hori, es? Xerra... Eta tartar hori zer da? Eta tartar da marinatzeko era azkar bat bezala.
can you, yeah, a little bit. Es que acabo, relaba ahí. Okay. You are the chef. No. This one, very fine. Very fine. Oh. Here we go again. Okay. Oh, yeah. Te quiero dar a Nastu Orbolian. Maybe we use this. Oh, okay. It's done. It's done. Okay. So, please. Capers. Capers. Cebola. Onions. Onions. Cebola, tipula. Anchoas. Anchoas. Anchovies. Anchovies. Cornichons. Nerrian pepinillo. Nerrian, bebé. Parsley. Peresilla. Oh, es que no la chiquitan. Picante. Picante. Salsa, yeah? Picante. How do you make the... It's a secret. A secret. Secret. Ernest capaz izango hau ondo egite azte. Ah, and... Ta-da! Ta-da! Voila! And now... We have all. You try. Sorry, Andoni. Eskerrik asko. Buen apetito. Oh, ya. Ez duk edo pixka bat horretan. Baina, purtu hor da, mezklau pixka da. Okei. Jo, ze itxura. Eta zuk ere, Julen? Bai, bai, bai. Eskerrik asko. Cheers. A5. Okei. Horrelako pintxoekin jende ezaguna ere etorreko da tabernara, ez? Bai, bai, bueno, azkenengoa izan zen Davide Jorge. Gonzalo, no, bai. Davide Jorge. You enjoy that? Yeah. Maybe I have one more dish. Oh, yeah? Sí. Oh, please. Prestatzeko ikusten duenez lehenengo ginebra botatzen dela, ez izotzik, ez... Bueno, nik uste hemen ez daola lege bat. Ola... Ah, ez dago lege bat. Nik uste ez. Nik ikusi izan ondo, dute. Ondo jartzeko gehiena izat bera, kopa bat oso ona, ja. Fina eta ona, izotza oso importantia, izotza ona eukitzia. Bai, bai. Guk izotza dena erosite dugu, enpresa bati, Bilboko enpresa bati. Ah, noski Bilboko enpresa bati. Aitzen bai ate hemengo jendia, Donostiko jendia ikuskoezu. Ikuskoezu, nola dagoan den izotza. Bai, bai. Nazizua. Oso, ondo. Ja, Bilbon sortua. Ja, malkoketa, ustea den, zaizkite. Hasiko gea xobetik, bale? Hau da, marrubikua, hiru lau segundu. Euki hor, paladar guztian botatzen. Eta gozkenian tragatu. Oso ona, eh? Ederki. Guazen, urrengoarekin. Urrengoa. Kolonia puntu bat ere badukate hauek, eh? Usain txak orduan, eh? Perfume bezala dia bat. Bale, bale. Ni bitarten, inguzut, gintoni bat. Vale. Venga, citadela. Hoy da citadel, hoy da ginebra francesa. Francesa. Eta en la región de Coñac. Uh-huh. Dauka lau destilazio eta 19 botanikoak. Nio! Hau ere... Eharra, eh? Eharra, eh? Hoy ardon bat bezala da, eh? Hemendik ze falta zaitu handik eprobatzea? Uda magellan, de bai. Bai. Oso espeziatua oso ona, ikustezu koloria. Bai, urdin xamarra. Normalean, una London Dry Ginebra izan behar da beti kolori gabekua. Bueno, hori da neurria. Bai, jauna, oso importantia ere bai. Ah, ja, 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 ja. Hau da, Monkey. Monkey. 47. Perfume bat bezala. Bai? Bai, jauna. Bai, ze zapore raroa daukan honek. Zein dezu? Infusionatu, izotzen horrakin. Da jendeari olako kopa aurkeztuta usartu egiten da edatera, eh? Bai, jauna. Guri guzti dugu, nos ben hasi, dice, si está tan guapo ese... Ja, ja, ja. Xoabe, xoabe, bota berda tonika, o importantia ere bai, karbonikoa ez galtzeko. Ba, hau nik ezagutzen dut, Bombai, hau... Horatu, hui da, ginebra oso oso lehorra. Ederki. Bueno, beraz hemen bukatuta dugu, ezta? Bukatuta duzu, gin tonik zita delekua. Vale. Ea, ba. A ver, gustatzen daizu. Ah, ja, azteko ja limoiaren da zitrikoen usainak ere igotzen dira, eh? Egia esan,
alkola ez da nabaritzen. Beraz, hau oso arriskutsua da. Nolako berorarekin gainera, bi tragotan hartzen duzu, hau? Zu pentsa, bakarri diela 6 zentilitro alkolarekin. Eta 20 tonikakoa. Azkenean dira, 26 zentilitro likidukoa eta bakarri 6 daukat alkolia. Bueno, ba, gomendio asko eta onak eman dizki duzu, eh? Beste trago bat emango diot. Ui! Hau ez da izango ba, kontua ez da. Barkatu. Neretzako nota da, eh? Orain badakizu gintonikon bat egiten. Elkartu lehen bailen Andonirekin. Gaurko misio berezia zein den jakinaraziko baitizu. Hau neretzako da. Bueno, joan berra daukat, Txema, beraz, mila esker danagatik. Mila esker. Benetan eta ikusi arte. Zer, Asier? Josemaren beste papertxo bat agertu zen gintonikaren barruan. Bueno, Josemak biok elkartzeko eskatu dit. Misio berezi bat duela biontzat. Misio berezi bat? Eta nola jakingo dugu misio berezi hori zein den? Baztakit, ez dut inondik ere ikusten. En fin, baztakit nola egingo dugun. Oh, baina, nondik atera da hori? Kaixo, pintxo eta pote. Iritsi da egun handia, orain arte ikasi duzuena praktikan jartzekoa. Zera jakin nahi dut, biotako zeinek egiten dituen pintxorik onenak. Horretarako buruz-buru neurtuko zarete kursalen. Epailelanak txuriz jantzitako pertsona berezi batek egingo ditu, eta ordubete daukazue apustua prestatzeko. Mezu hau 10 segundutan lehertuko da, jode berriz! Baina horra ez hori umen parke bada! Markatu, eh? Pintxoak egiteko ikastaroa! Keixo, apustu berezi bat daukat eta pintxo ikastaro azkar bat beharko nuke lagunari irebazteko. Lagunduko zenidake? Hi, I'm sorry, what? Beste ingles bat, kaguen la letxo. Hau da marka, honek Donostia beharrean Londres dirudi. Dari ingles maiarik onena atera barko dut. Hello, I am Andoni. And I have pincho lehiaketa. Yes, Andoni, okay. Yes. Bueno, welcome. Thank you. Nongo azara? I'm from Alabama. The United States. Bueno, eta zer egiten du Alabamako neska batek hemen Donostian? Well, I work in Donosti. I came here on vacation and I fell in love and I stayed. Bueno, eta zein da zure ogibidea zehazki? Zer egiten duzu hemen? Well, this is San Sebastian Food and it's a cooking school and I give classes and I work in the marketing, so I work here in the school where the classes. Ikusi dezakegu tokia? Yes. Bai. Okay. This is the school where we give the classes and Ze lokal ederra. Eta gastronomiaz aparte zer txunditu zaitu Euskal Herritik? Everything. I mean the landscapes, the mountains, the beaches, you know, and the beautiful people like you. Oh, thank you very much. Horritzen berret. Bueno, zer galdetako izu niko hain, hoi esan da. Baizu, eta noiz hasi behar dugu ikastaroa edo? Well, you're just in time for the class, so you want to learn? Ah, okay, ba, prestatzen hasiko gara? Yep. Bienvenidos al San Sebastian Food, Escuela de Cocina. Baina, gazteleraz dakizu? Como no me habías preguntado, claro. Pues hoy vamos a hacer un pincho que no es de aquí. Vamos a hacer tacos mexicanos Tex-Mex. Aguacate, como de base, lo quitamos del piel y vamos a cortar un poco. Un
Bueno, ahora que habéis visto cómo se prepara el guacamole, os invito a venir, coger los ingredientes y hacer un guacamole. A ver qué tal salen estos guacamoles vascos. Sí. Not bad, ni tan mal. Ese original, te has un punto de mandio esa yo que ni que sea taconiego. Ya, bueno, bueno, originalidad en sí, para ser original no me gusta, pero bueno, se puede jugar con la presentación igual, así mantienes el equilibrio de sabores, pero te le das un toque. La presentación distinta. Eso es. Vale, vale, vale. Zer moduzkoa da Marti ere ikasle moduan? Ba, nire ustez, ona. Ona? Bai, zuretzat? Okay, bai, kasu honetan ikaslea dauka arazoa, ni oso ikasle txarra naiz da. Bueno, ni ere bai. Eta aspalditik ezagutzen duzu Marti? Ba, bera alaba zaintzen hasi nintzen. Ah, bai? Bai. Eta horretan jarraitzen duzu oraindik? Bai. Ah, beraz, zure jefa da. Bai. Eta zer gertatzen da, ez du dirurik ordaintzeko eta ordaintzen dizu sukalde ikastarotan? Ba, bueno, batzutan bai, batzutan ez. Ez da izango benetan. Bueno, bueno. Eso, no me encarte o bauta. Ai, horre lo beto. Ni tan mal. Bueno, estos trozos son muy gordos, pero bueno, si está a tu gusto, eso es lo más importante. Noni, ¿esto qué es? Guacamolearekin hasi naiz, eta berotu naiz, hasi naiz, horret. Eta ez dakize puntutan, hau, bihurtu zait. Pero esi jarrando jarrita dago, ezta? Bueno, tiene buena pinta. Sí. Barkatu? Bai? Julen Larrañaga surflaria. Bueno, momentuz bai. Ara, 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 ara. Arratxalde hon, hasier naiz. Urte askotako. Oso ondo, arraroa zuretatik kanpo ikustea, ez? Bueno, pixkat olatuak ikusten, da puntuaren zain, eta, bueno, nire naiz oso ondartza zalea, berez, ondo ibiltzen ez. Ah, ez? Han ikusten nuen surflariak berez ba, ondartza zalea zinetela, eta ez, eh? Ba ez bitu, Donostiko surflari gehienak edo behintzat aspaldia hasi ginenak gu muro zarrean ibiltzen ginen eta beti kaletiarrak izan geha. Kaletikan salto egiten genuen uretara eta buelta, ondartza gutxi zapaltzen genuen. Ba, giro hona eta hori maite dugu, baina egia esan ondarra eta hori ez zeta, so gustatzen. Oso ondo, oso ondo. Begira, ni egia esan pintxopoteren inguruan ari naiz, eta gaurkoan gros. Grosekoa oso ezaguna da. Oso ezaguna eta zergatik da inberezia groseko pintxopotea. Bueno, ba, nik uste dut, ba, bertako tabernak oso ondo egin zutelako. Nik uste jende asko batu zela pintxopotearen histori horretara, hasieran bakoitza bazizkan bere zalantza, baina hemen bertako taberna asko elkartu ziren, eta orduan ba, zirkuito oso politia egin zen, eta egia esan, derrebente bilakatu zen, ostegunetan, groseko pintxokotoa oso ospetsua. Bai, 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 Euskal Herri mailan ezaguna da, ni bizkaitarra naiz, eta bizkaian ere entzuna da, groseko pintxokotea. Bai, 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 arriskutsua ere bada batzutan, eh? Bai, bai, hori, hori, zer da arriskutsuagoa? Itxasoak ekartzen duen resaka edo pintxopoteak dakartzana. Ni gogoratzen dituan azkenekoa uste dut ostiraletako biharamunak latzagoak izan direla itxasoa baina. Ja, ja, ja. Bai, bai. Bueno, hemen zuk izango zu zure leku kutxunenetako bat, ez da? Zein izango litzateke? Bueno, ba, gu askotan, eta ni kasu honetan, Monpas tabernara joaten ez. Monpas tabernara. Ja, bueno, ba, lagunduk aldi dazu Monpas taberna ezagutzen. Bai, eski. Tira, ba, guazen. Venga, ba. Bai. Bueno, Julen, zergatik da taberna hain berezia zuretzat? Egunero pasat etortzen garelako, gozaldu, bazkaldu edo afaltzera, azkenean hemen auzoaren muño-muñoan dagoen taberna dalako. Eta, bueno, beti ba, pintxo neko etxekoak,
sukaldearen eko etxekoa dute, erreza jateko, eta bueno, sukaldea egun osoaz irikita dakate, eta orde, bueno, lagundu dute gaitu, eta beti bokadillo txoak, tortillan bat, entxaladak, eta... Hori bueno. Importantea da, hondartza ingertu izan da, egunean zehar sukaldea irikita egotea, eh? Hori da, sukaldea egun oso irikita egotea, eta gero atxaldea eta gau parterako, ba, garagardo mota pila bat dituzte, musika bana jartzen dute ere, bat ez ere blusa eta jasea, eta, bueno, ba, egoteko, edo, giroa sortzeko, ba, proposa, hemen bat askotan afaltzera etorri eta gauza gluztatu egiten dira. Begira, Julen, nik nire lagun Andonirekin apustu badaukat tartean, zeinek egin pintxorik onena. Orduan, ez dakit, entrenamendu pixka bat behar dut, ulertzen? Bueno, ba, gian Marixari edo Iman hori esango dugu pixka etola Ola zea batzuk ateatzeko eta guk osatuko ditugu pintxoak. Ah, pintxoak, ederki. Oso ondo pintxatu. Ea, nork egiten duen pintxoarik oso dena. Ederki. Ba, astea besterik ez dago, ez? Ba, gira zuen pintxo bare bat osagai hauekin, abertzen irabazten duen. Bale, osagai guztiak edo, bueno, nahi ditugunak, ez? Ez dira zertan guztiak erabili behar. Bale, bale. Iru, bi, bat, eta horrea. Suerte izan. Dioskoa. Estela. Porrua da, ezta? Bai. Vale. Ko pixka bixigarri bixkat. Taneria bukatu. Hau da, urdai azpikoa eta arrautza, ez? Daukante. Ben bukatu da. Buena leche. Bueno, hau perrezila, hola xe. Bueno, txispun. Bueno, hain probatzean ni, ua. Ba. A ver, no. Es que falta ziren hemen. Bilatun da. Hemen nago irabazlearen izena. Hemen? Bueno, eta irabazlea da... Ia dena prestago kursalen. Ordu erdi barru hasiko da apustua. Josemak sinatua. Postdata. Julenen pintxoa asko zobea da. Bueno, ba, gizonak joan beharra daukat, eh? Hau zuentzat, hemen utzi, ez ikutu. Zer egin dezaket nik? Pintxoa puztua irabazteko. Goi mailako zerbait egin barruko dut, eta originala... Nik zer egin dezaket? Oliako miradorrera... Nola? Oliako miradorrera... Oliako miradorea... Ba, ez da tokitxara, baina... Zebu sartu behar dut, Uliara igotzeko? Nizakakitu sobat naiz... Hala, tipitapa berriz. Joder, tokitan dago. Oin ez etortzeko. Usualua, egan, erraz. Madre que la parió. Kaixo, arratsalde hon, zurbari badezute? Bueno, ni Andoni naiz. Ah, kaixo, ni Ekine. Ah, Ekine, kaixo. Gauza da torri naizela, ba, hau bezalako jatetxe handi batera, izar Michelin duen jatetxe batera, pintxoi buruz zerbait ikasteko edo, ez dakit hemen zerbait erakutsen? Bai, babitu, justu gu ez egu pintxorik ematen, baina gauza da, justak agula hemen gonbidatutxo bat, bai? Nerekin bazatoz? Bai, berak badaki. Bai. Ah, bai, beran, bai. Bueno, abitu, hemen ditugu Paul Arriñaga, dela Gipuzkoako pintxo txapelduna. Kontxo! Kaixo, eh? Kaixo, kaixo. Aldeo, berdin. Eta hemen Beatriz Pablos, dela Mirador Duleako txefa ezagonea, babere laguntzaia. Ah, kaixo. Kaixo. Ba, ederki, haizu. Ezin irakasle hobeak, eh? Ba, eskertze izut eta beraiekin jarriko naiz, eh? Bai, bai, jarri lasai. Eskerkasko. Orduan, nendauzkagu txipiroiak,
hemen dauzkagu tintak, esfera batean sartutak, eta hemen daukagu arroza, beti janduguna arroza. Hau arroza da, ba, tintarekin edo, tintatuta. Eta seka eta lehortuta. Bueno, izu, Paul, zer? Nola da Gipuzkoako pintxo txapelketa bat irabaztea? Nolako balentria den hori, ez? Bueno, jatetxean egitea merito gehiago dauka. Ah, bai? Ez da berdina, zortzirentzat egitea edo berroi tamar. Ja, ja, baina ez diazu esango gauza erreza izan zenik. Bueno, ez dakit. Ola. Erreza ez, erreza ez. Bigoterra ez. Erreza ez. Berua daukagu hori, bale, oso ondo. Ez du ikusten dut hemen, zure arropan, zazpi jatetxeko bai, arropa bai, batatzula, baina bai, gaur hemen zaude, bai, hundiak miradorean. Komentatu behar genuen, bueno. Bai. Rubenek deitu zian, nola, berak nahi zuen txipire bat egin, eta hemen ni hemen hasi nintzen lanean. Ah, zu hemen. Bera da nere, nere maixua izan dakoa. Ah. Ni hemen ondu nintzen denbora daldi bat, eta bueno, asko ikasi nuen behakin, eta relazioa bat daukagu, orduan, zu, bueno, deitu zian. Tarteka orduan etortzen zara, eskutxo bat botatzen edo. Beak botatzen dizkit esku gehiago, ni baino, behari, hoxe. Eta, 2010an, zaukega, ze meman zioten lehenengo izarra. Bai. Eta hor dabil, jota su. Eta mantentzen doi, mantentzen, zara. Mantentzen, bai. Oh, ez da gutxi. Perrexilaren area bat. Egin dugu galleta antzeko bat, perrexilarekin. Perrexilarekin? Eta ingo dioguna da, bere tinta, esfera batean sartu dugu. Eta esfera hori nola egiten duzu da? Egiten dugu teknika moderno betako batekin, da esferifikazio teknika. Ba, hori ez diazula azalduko, zere hori nuke ikasiko sekula zentan. Beste egun baterako da. Bale, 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 beste aste oso baterako. Bueno, ikusiko, segun ze azkarra zian edo. Bueno, erdi maiakoa. Bale. Hemen beste aldetik, fruta de la pasión, puntito batzuk. Bat hemen. Bestia hemen. Baina, hoi ez da polita iteko bakarrik, ez? Ez, bere zentzua dauka. Da, bueno, azkenik, bere salda. Zako dugu, kontu. Hori berez beroa berluke, ez da? Hori da, hori da. Txipiroi salda. Vale. Eta, kaka. Aparra bat. Ja, mesedez? Utzi zerbait dari, eh? Bai, bai, bai. Oso. Bueno, ba, ikuste ez dagoen beste orduan. Le damos un corte por aquí. Men tirante dun kamiseta falta zait, eta mendierdian egotea. Igandetako edozin barbakoan nagoela iruditzeko. Gotitas. Txipirón y la cebolla. Txipirón y cebolla. Tacatá. Eba, mila esker, ez dakit kapaz izango naizen, guzti hau ikasi eta buruan sartzeko lehiaketa irabazteko, baina saiatuko naiz. Nola ikusten duzu, Paul? Irazi dezaket lehiaketa hori edo? Zehaz egin duzu. Saiatuko naiz behintzat. Nola irabaziko dut, ba? Aldudan guztietan, amaren etxera joaten ez bazkaltzera, arrotzar pijituak ere gaizki ateratzen zaizkit. Bodega donostiarra. Hau da nere azken aukera. Kaixo. Asier naiz. Hau da bodegondo nostierra famatua. Bai, ala da, bai. Bueno, eta zenbat urte ditu? Ba, 80 inguru. 80 inguru. Izenari erreparatuta, hau, ostatua eta taberna izango zan, ez? Garai batean. Taberna eta hori, ardua behintzat. Ardu asko, bai, langile entzat, eta hemen rosena izian entzat. Bai, gero asesian kupelakin da atuna, gindiak eta olakuak hori espinetan mantentzen. Eta pintxo moduan, hor, bintzat asizian pintxo saiakera hori egiten. Na, orduan beraz, ja, pintxo potea orduan asizen, 28an, eh? 28an, ba, joi da. Eta zein da zuen pintxo izarra hemen? Hemen kompletua, hotz egite jo. Kompleto. Bai, esatea 20 artian, zati txiki bat,
Eta izatea atuna, gindiakin da antxoiakin. Ah, oso ondo. Begira gauza bat, egia esanik lagun batekin apustu bat egin dut, eh? Eta zure laguntza beharko nuke edo mesede bat egitea. Erakutsiko didazu pintxo bat egiten, venga, zukaldean? Venga, saiatuko gara zozeiten. Vale, claro. Pasako naiz, ez da zukaldean? Venga, pasako. Hemen txogertan, bai, hemen... Ah, biztan egiten dituzue claro, pintxoak. Bai, hori, ah, zer dela eta? Ba, bueno, hemen gauza hotzakiteia, ez dia makinazko bihar, así que, bueno, ba, jendeak ikustia produktua nolakoan. Ah, nola egiten duzuen, da. Nola egiten hori da. Haizu, hor dauden horiek zeintzu dira, ezagunak dira, hor bai, karikaturan agertzen diren horiek? Bai, horrek ezagunak, eskontzako hemen barri joan, groseko barri joan, ba, familiak etotzea, dia, la kuadrilla el porrón. Obi? Bai, bai, bizta osotatik hori, hasieran zabaldu zanean beste... Bodegia originala bertara joeten zian adizian eta mitikoa da. Oraindik ere etortzen dira orduan. Familia etortzea, bai. Ah, familia. Bai, bai. Bueno, bai, indezagun pintxo. Vale. Bueno, ezagutzen baldin badezu, kompletua da, ogitartian jartze dugu, hori da. Aha. Ite du lehenengo hemen, ja gaztauta dakau, enbeste mostian. Bai. Hau da, ozea, labanakin mosteatik, olako bai. Zeaz. Hori da. Bai, bai, bai. Ze egin da, eh? Bai, bai. Tamaina ontakua, bai. Vale. Eta satitxu egiten dut. Vale, erdibitu. Erdibitu. Honea ekarri. Atunakin lehenengo. Eta ondo bete, bildurri gabe gainea, eh? Ba, bai, eh? Bildurri gabe, bai, bai, bai. Osea, nahiko eskuzabalak esaten zarete bai, pintxo honekin. Bai, bai, bai. Gainea jendia jateak orduan bere postura berezila daka, ipurdila atzea botatzeu. Eta olio bat adana lurrea botatzeko. Bai, nahiko ondo. Nahiko ondo, nahiko ondo bai. Hon jartzeu, iru gindia gainean. Vale. Iru? Bai. Iru, justo. Ez bi, ez bat. Bi eta hori da. Azkenean, antxoia jartze dugu gainean, bat, bat, bakarra. Bakarra. Txikilla baldin bada igual, ez? Ah, txikilla bada beste bat jartzen dugu... Txura no daka, ez? Zuk zezango zen, nuke horrela ondo dagoela. O beste bat jarriko dugu. Beste, beste bat. Hau, kendu eta beste bat jarri. Hori zaio, handiago. Hau. Handiago, adibidez hau. Honekin ondo, hobeto. Hori da, ez. Ez, hau ez da ere. Bueno. Hartu hori. Ah, hau, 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 bale, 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 bale. Ederki, hauxe, ez da, bueno, oso ondo. Hauxe polikia da hori. Olaxe. Servilleta, hau, ez da. Bai, lodilla, gaina. Lodilla, ez da, bai. Bestia bai. Transparentia bakarri jartzeia, eta ez da, beha, eskorako. Dos pintzotea. Osa, que, olaxe, ez da. Eta bain, probatzea besterik etzaigu falta, ez da. Bueno, ederki, ba. Aipatu dezu leno, postura importantea dela honetan, ez da? Bai, gaina trajiakin baldin basatoz eta kandorakin, hobe ipurdila atzea botatzea, bai, distantzia de seguridad, hori, hori. Xarma guztiakin, hori da. Eharra. Ondo inaldazo. Bai. Bai, ogila ondo dago. Saltzeko moduan dago, saltzeko moduan. Baina horrela. Bai. Tusketa bat faltan. Tusketa faltan. Bai, bai. Ba, oso ondo, haizu. Eskerrik asko. Bai. Bueno. Urren arte. Ba, zuri, bai. Nezakit, honekin kalea ateako nahi zen du. Claro, baina bak izan hola ibili. Bai, bai, hoi bai. Ipordia ateaka. Hori dok, hori dok. Es... Bueno, eskerrik asko, agur! Jatetxe italiar bat. Ingeles ez bekain egin badut, italiara zer emoldatuko naiz. Aba! Buongiorno, ma che cosa? Bello ristorante di San Sebastián, io sono Antonello. Antonello? Barkatu, baina euskaldi nagea. Ah, barkatu. Eskerrak, ez darri aminten hasi zaiteta. Bueno, ba, eskerrak. Aizu, horre, euskaldunak ere badute pizzan zer ikusirik eta zer esanik, eh? Bai, hemen txe bai. Gure nausiak talde harrak dira eta hemen txe daukagu pizzak, risotto... Ah, bueno. Gauza bereziak ere gertatuko dira, ez? Pizzeria batean, ez dakit. Pelikuletan beti agertzen da zerbait susmagarria edo zerbait kuriosoa, bakizu, jatetxe italiar eta... Ba, ba, oso txiten bat. Ez, Eguneroko bizitza egiten duzu ez da? Eguneroko, bueno, azte azkenetan pizza bote daukagu hemen. Ah, pizza bote. Bai, pizza bote. Hemen grosen pintxo bote egitu dute ostegunetan, ah. Baina guk azte azkenetan... pizza bote. Pizza bote, bai. Pizza egiteko, pentsatzen lehenengo pausua izango dela, masa egiten ikastea, ezta? Hori da. Nik ikasi nezake? Bai, masa hori egiten, bai, bai, baietz, bai. Zukaldera pasako gara orduan, bai, pizkatik astera? Bai, Andoni, Andrea. Hola. Andoni.
Hau, sukaldaria da. Bai, ikusten da, ikusten da, sukaldaria dela. Ederki. Hementxe egiten ditugu, ba, balandrinoko pizzak. Aha. Andrearen laguntzarekin edo, egin ezake, probatu. Ausartzen batzea. Ausartu, ausartu, bai, ezakit ondo egin dugu, baina. Bueno, probazazu. Estiro, ¿no? Estiro, estiro. Estiro. Con siempre que... harina. Siempre harina en las manos. Manos y las y arriba las bolas. Escutan horrek zentzu asko izan dezte. Ay. Una piccola pizza, Muy bien. Sí. Esta molita que. Primera pizza. Y esta baby. Oh, botá y te quiero la gora. Bye. O... Sí, bueno. Bueno, igual mai gañan. Obeto, bai, obeto. Txikiak eta... Eta banatu, ezta? Bai. ¿Cómo se dice en italiano, champiñón? Fungi. Fungi. Aceite. Tiempo, 3 minutos, 2 minutos y medio. Bueno, pasad y leír un minuto, te gusta el segundo, la tía. Eso, nere pizza asko aldatu da, ¿eh? Bai, un labio mágico da. Bai, bai, esate izu, ¿dónde que esto zer ikusirik? Pesto da, ¿está? Pesto. Zer du pestoak? Pestoa dauka albaka, bai? Olioa eta pinoiak. Ah, ederki, ederki. Ta gero, bestia, bai? Probola dauka, gazta bat da, mozzarella eta jarriko dugu espek. Espek. Parmesano gazta gainen. Parmesano. Zerekin bustiko dugu nahi dute esan, oh, zer edango dugu hau laguntzeko? Ba, baliteke igual, Aperol Spritz. Hemengo edari oso famatua da. Bueno, va, campeón, tereco. Bye, bye, bye. Pongo ya barra. Bueno, zer iruditzen, Aritz, ondo moldatu nahi sukaldean, edo zer? Bai, sukaldari bat beharko dugu. Zeren, Antiguo Berrin, irekoko dugu beste malandrino bat. Ah, bai? Bai. Ah, eta, haizu, ba, kurrikuluna bidaliko izuet, eh? Bidali, bidali. Izu... Edo, ekarri. Artiste, ba, izu lanik ez dugunean, ostalaritzen sartzen geha. Hori da. Ederki, bueno, orduan esan diazu, hau zerbaitekin bustiko degula, ezta? Bai, bai. Aperol Spritz! Bizotza pixkat, kaba pixkat... Ha, kabareke. Bai. Ederki... Ben, aperol... Aperol izena ematen diona. Oso, da. Hortxe, kaba, bueno. Ah, txuleta hogazu botillan. Mate, mate... Ah, bai, nungu txuleta? Edo, hiru, ah, vale, bai, bai, ja, zenbat diren hiru zati ja gehiago kostatuko zai jakitea. Bai, bueno. Oso ondo. Torain, brindis. A ver, onda estatu, a ver. Oh, oso ona, eh? Aizu, hau pizzarekin batera, oso ona. Neri ere ondo gelditu da, bai? Bai, oso ona. Ederki, zein hartu behar dezuzuk? Ba, ni malandrino. Ze ondo zatitua dagoen pizza, haizu? Artista zea. Sona, eh? Primerako, taperrik bai, gero hau ere emateko? Bai, daukagu, bueno, kaxa dituzu hor. Bai, bai. Kaxa emateko pixak pizza egiten dugu, eta... Kaxa karratuak, kasu honetan, oso aproposak pizza hau ere emateko. Bai. Kaixo, garagardo bat mesedez. Gros? Bai, badakita gros auzoan gaudela eskerrik asko informazioagatik, baina bueno, garagardo bat nahi dut. Ez dakit bakizun, badagola marka bat gros dana, gros auzokoa bezala. Ah, bai. Gros auzoak bere izena duen garagardo bat dauka? Noski, bai, bai, bileserekin. Batekin izan ordez, bileserekin. Ja, eta nolatan duzu hainbeste informazioa? Bueno, bertako bat naizelako, bertako grosero bat. Ah, zuzera egiletako bat? Bai, bai, bai. Ara, ara, ara. Bueno. Iru alprojetako bat, iru alproja geha eta... Ara, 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 ara. Zer nolako prozesua dauka, nola egiten duzu? Bai, prozesua egia esan nahikoa luzeagoa da zerbeza normala baino, zerbeza komertziala baino, industriala baino, berez lau aldiz lehen gai gehiago dakatelako, bueno, prozesua egitekoaren denborak ez dira manipulatzen eta askoz ere luzeago izaten da. Naturalagoa noetxaterren, oain dela
80 urte bezalako prozesu berberak erabiltzen dira, ez behintzat denborak mantendu egiten dira. Garagardo hauek ere ez dakitenak botiletan dauden, edo garagardo on bat ere botatzen jakin behar da, eta ondo bota behar da, ez da? Ba, bai, baina hortan nire naiz jaioa, naiz abia, hortaz, ba, gobal barruan sartu eta paratuko dugu. Oso, bai? Hau da, zesate egun kamarerok. Erki. Venga, guazen. Nolatan erabaki zenuen ba, gazte hauen garagardo hartzera? Oso goxua zehur, nintzako ederra eta oso osasunaren nintzako da ederra eta bueno. Berezia, azkenean zan, normalean edaten den garagarotatik bat zijoana, ez pixkat ezberdina zan, gaina uzoko izen horrekin. Eta bezeroek esaten dute, behin probatuta, ze nolako eritzia dute? Bueno, oso ezberdina da, zaporea, olorea eta bueno, maltoza, pixkatuko maltozako bada. Eta oso goxua. Eta zergatik Gros bi esekin? Bueno, ba, alde batetik, auzoaren izena Gros da, baina ese batekin, eta erutzen zizegun, ba, itzjoku polita zala, ingelesez, nazkagarria esan idulako. Eta gira esan zure eta lur geritzen dira, anglosajoiak edo amerikarrak ingelesez. Ba, igaragardo nazkagarria, itzulpen meurentzako zuzena da, ez? Eta gero albeste alde betetik ere, frantxezez edo katalanez, potolo esan nahi du, potoloa, lodikotea esan nahi du, ez? Horren, erutzen zizegun oso itzjoko polita zala, bueno, ba, auzoko birra bati, auzoko garagardo bati hori jartzeko, ezta? Bueno, hemen bi ikusten ditut, ezta? Bai, urdina eta, bueno, bat zuri urdina eta bestea txurigorria. Ausartuko zera? Ni txurigorrien alde beti, bakizu. Baina bueno, bai biak dastatuko ditut eta, bueno, bai, noski. Vale, hau da orduan. Inklinatuta pixkat. Eta nola inbarko izateko? Inklinatuta, inklinatuta eta bai, klasikoa da. Han berrein. Hoixe. Vale? Eman barzai pixkat, ah. Aparra maileran eman barzai hortaz. Toki hori eman behar zaitu. Azken kolpea ere bai. Lehenengo usaindu, hori bai? Lehenengo usaindu barra dago, hau ardoa bezala. Lehenengo usaindu, bai, bai, lehenengo usaindu. Garagardo ere lehenengo usaindu eta gero dastatu horretik. Da garratxa da, oso garratxa da. Bai, hemen atzekaldean nola da, retrozaporea hor atzekaldean geratzen dintze hori ez, baina oso ondo da, eta nahiko fresko da, eta... Eta gota? Bai, orduan... Oso modan dago. Ea, ondo ikasi dudan. Bai. Ea, hor ondo ikasi dudan, tak, ez da? Hoxe, ez ez usartzen uturria garagardoan, baina ditu zegoetxua, eh? Bueno, nik bi pausutan ez, pauso bakarrean bi pausuak bat egin. Osa, esan nahi dut. Bueno, zuritoak. Bai, bai, zuritoa eta, bueno, aparra ere nahiko ondo. Bueno, guazen daztatzera. Pasaporez, nola dago? Frutak bezala, zutio bezala, belokotoia... Gozoagoa, suabeagoa, bai. Bueno, ber gero pintxopotean aukerari dugun Gros garagardo askatzeko. Ea. Markatu... Oh, apustuaren ordua. Abai? Bai, lagun batekin apustu bat daukat orain kursalean, eta joan beharra daukat. Bueno, ba, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta zorte hon, garagardo honekin, eta esitu asko, eh? Bueno, ba, gero arte. Bai, gero arte, gero arte. Adio. Lehiaketarako dena prest dagoela esan dit Josemak. Non egin behar ote dugu? Mira, antxurez jantzitako gizon badago. Barkatu! Bai? Juan Mari Arzak handia, beraz, zu zara pertsonaia eskutua. Bai, haundi etxikie, eh? Ja, beraz, zuk egin behar duzu pintxo lehiaketan epaile lanak. Bai? Ara. Bueno, zu? Bai. Hau zuentzako. Ara. Oh, beste mezu bat? Ongi etorri azken proba nagusi da. Iritsi da ikasi duzuena erakusteko garaia. Bi minutu dituzue behar dituzuen osagaiak erosi, kursalera ekarri eta Juan Mari Arzaken aurrean ahal den pintxorik originalena egiteko. Gozoena izateaz gain, ikusgarriena izan behar du. Juan Mari, harritzen saiatu behar zarete. Ez baita konformatzeko bat ere erreza. Prez zaudete, ba, iru, bi, bat...
Bat, hala, hasi. Luizkiate, kaka. Bueno, ez da gaizki. Bueno, ez da gaizki, eh? Bueno, gero ikutsiko ya hoy. Bueno, rato, inbarko ya. Bai. Bueno, ikusten duzunez nire artelan bat da, euskal pintxoa, ikurriña osatu dugu, hori da oinarria, nolabait, Valentzia, Levanten, bakez euskaldun asko ban pisua daukatela, Euskal Herria, Valentzia, Levantea, dana bateratuz. Umetako urtebetetze jaietan oinarrituta egin dut, nire pintxoa. Barruan sorpresa duen, txokolatezko kutixi honekin. Horrela ja, kompleto. Zer iruditzen? Oso ondo, oso ondo. Ah, bai. Horrekin bat edo horrelako, eh? Paperekin probatu behar dezu? Ez que, plastikoa, papera... I launa ala ez? Ni? Honen launa? Ez, ezaguna besteik ez. Bai. Ezaguna. Bai, bai. Ikusten da. Ikusten da, ez da, bai. Oia da... Ai, ama. Nere pintxoaren mamia, oi da, eh? Ja, oi da... Oh, Jesús Maria... Ekin? Hortxe! Ba, ara, ara, zera, mamut bat! Mamut bat, bai, bai, zuretzako, Miroren kuadro bat ematen du. Ez eskaboin, eh? Bueno, izu, minutu batean zaila zen, eta etxetik eginak herriot. Baina mutilek. Bai. Seitzu zeuzu, zeuzat. Juan Mari, nora zoaz? Baina nora doa gizon nau. Ba, ez da gindik uste, neko berdindu da dagoela kontua, eta ziurrenik kontsulta batzuk egitera joango zen. Akizu, Arginano, Suijana, Berasategiri, galdetzera edo. Ja, bueno, bakean utziko dugu gizona. Barra ederra daukazuen, eh? Kozina miniatura, sukalde... Entzuna daukat hemen jende famatu asko tortzen dala, ez da? Bai. Adibidez, izenik edo? Herbi Keitel. Herbi Keitel? Herbi Keitel. Joder. Ezagun horien artean horrega konfiatza, eta... Pintxo gehien jan dituena? Ba... Dukesa izan zen. Dukesa? Dukesa, Dukesa de Alba? Albako Dukesa. Dukesa. Horrazki badaukagu hor berarekin. Bai. Zortzi pintxo edo jantzi zu. Zortzi pintxo, emakume txikiaz. Bai, ba, oso dundu jatezun, eh? Zortzi pintxo, eh? Bueno, eta zein da hemen pintxorikola ezagunena edo famatuena edo gehien saltzen dena? Adibidez, hemen dituzen dena hotzak dira eta oso dundu saltzen dira. Eta ikus genuen ezake baten bat egiten prestatzen? Bai, nahi bat ezute, bai, prestatuko dugu. Bai, hemen txere, bai. Bueno, ze pintxo da, hau? Ba, bikote, zeren piper desberdina dira, eta bian, antxoa desberdina. Aha. Usa preposa guretzat. Oh, pintzak. Gure lagun berria dira pintzak, eh? Ez genituen ezagutzen, sukaldean, da begira. Modan jarri dira. Bai. Modan jarri dira, ez da? Bai. Nik bekainetarako erabiltzen dira. Baita. Jo, baino, ze, azkar, hau, pintxoa bat oda, letxe egiten da. Oso erraza da, patata pixka bat. Eta oso, oso goxua dago. Aha. Ardo batekin, hobeto egongo zen. Eta ze ardo mota? Venga, txakoli bat. Zei gustatzen zaizue, beltza, txuria... Txakoli, venga. Txakoli, txakoli. Pin, opa, kaixo, arratsaldeon. Ze, pintxo potean hasi erantzaudete? Bai, oi, eksu gutxi. Ja. Pintxoak? Plastik? Kupelan sartuta, ja. Plastik? Txondotan garela, maten doa. Bai, plastikozko basotan? Kapitalea torri eta plastikozko basotan, ja. Oie, Donosti bezalak iriburu batean nola daiteke? Ikuste, hau, herriko dieta, kapitalea torri pintxo poteata. Ah, herrikoak altzeate zuen, nungo eta errazeate. Laskauta. Laskauta, eta laskauan ez dago pintxo poteri? Bai, baino ja gehi ikusita garetan. Ja, trenez etorriko zineten, ez da? Ah, ja. Bueltatu ere trenez, ez da?
Bai, bueno, Alba, bintzat. Ah, ja, ja, ja. Ah, oso ondo, oso ondo. Patuta, trenen patuta. Hola, ba. Oire, zai. Patuta? Hori gaizki. Ja, danak eskatu ezue. Ez, gainera, badirudi danak atzerretara dila, ez dute ulertzen. Bueno, Erki, zer nahi duzu? Garagardoa. Garagardoa. Bi garagardo, bi zurito. Eta ze pintxo hartu dezakegu hemen, hola, ezaguna edo... Ah, no, edo zein, edo zein. Ona, hau da, hau, El Lago Azul pelikula ikusi duzu. Bai, egia da. Baina oso ondo, osea, euskeraz ez dakizu, baina erantzuten duzu. Jue, baina oso ondo, nik euskeraz eta zuk erantzun. Andre gai ederra duzu, motel. Oso ondo, bueno, baina bi zurito eta bi pintxo hori ulertuz. Aizu, baneri hor aurrean duzun hori bertan. Hau, bai. Andoni. Ez? Andoni. Zerba. Ikusten zuzen olako bola puska dena, no? Baiz, Bueno, bueno. Azteko ez dago, aizki. Plastikozko platerra. Ah! Hemen, ara ze alde da hon, zure pintxoa eta nire pintxoa da altzatzea. Kaixo Gabon! Gabon! Opa, kaixo, esan daiteke? Iepai! Ez aidaztue, ara. Hemen go pintxo puska hau, eta asierrek hartu duen kakalardore. Zuek zein aukeratuko zenukete. Hau! Zer dela eta aukeratuko zenukete hori? Badakitelako. Beraiek badakite zer aukeratu. Ezo, pintxo potearen barne dago horrelako txampi... Bai, bai, eta txampi... Kainan, haizu. Nahi zu bat hartu. Habe, zoi zuei... Ete, guaiak jungo. Ete, guaiak izan du behar du. Ete, oia itxusik. Oso ondo ikusten zaitu uste, neske zinguratuta, eh? Oso ondo ari zarete, eh? Pintxo potean asko ligatzen da, ezta? Bai, bai. Bizurito, sí, no? Bizurito. Bizurito. Eta... Eta nik txampiño, ja, mesedez? Zer, edaten dana, kanporatzen ere jakin behar eta komunera da. Oso ondo, hemen egongo nahi zai, eh? Erke. Baina non dago Andoni? Andoni! Baina zer egiten duzu? Aize hartzera! Badakizu ze ambiente dago hemen. Giroa dago? Jendez gainezka dagoela! Baina, lehen ez da inbeste jende ba? Baina, etorri motel, bai, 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 hemen! Igonko nahi! Egon, egon hor! Hemen, bai! Asier! Asier! Zer egiten duzu, hor? Osa, esan dintzut, onea! Onea etorriko nintzela, ni! Ez, esan dintzut nik goren entorrela, kriston giroa daota! Zenbat taberna bizitatzen dituzue ostegunero? Hiru bat, lau bat? Lau bost. Lau bost, taberna. Eta ze taberna dia? Ostegunaren arabera. Ba, Bezazpi. Bezazpi? Egon gara. Malagizona. Malagizona. Garagardoa. Garagardoa. Bai. Bale, hortara jungo gara. Eta mil kataz. Mil kataz? Mil kataz. Guk kata batzuk egin ditugu, baina mila... Mil kataz. Mil kataz, txokolateakin, mil kataz. Bai, edo mil gataz, miau ez, baina mil kataz, mila kata. Barkatu? Presentadora nahi nun izan telebistakoa. Ah, bai. Baina enfermera nahiz. Eta hori, eta ze gertatu da hor? Frustrazion. Frustrazion? Frustrazion. Bai. Baina pegatzeit, baiet? Aizu. Ba, Hemen txegade Euskal Telebista, baiet? Baina erizain zaudenean ez zara horrela ibiliko ez da? Ba. Kaixo, hemen txegade eritegian, zauritu batekin oso larria. Super jatorra. Apa, zuek Euskaldunak? No. Ni bai. Abai? Ni Norvegiarra zelakoan edo bai, Suediarra edo, osea euskalduna ta bera? Bera ez. Nongoa? Bera erresuma batukoa. Erresuma batukoa. Zuk ez duzu Donostiarri itxurari. Zu ere Goretex falta zait. Ez daki baina erresuma batuan denbora asko pasa duzu edo horrelako zerbait. Zer edaten duzue? Honek Sagardoa. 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 Eta zuk txakolia? Ez, Garagardoa. Osea Britaniarrak Sagardoa eta Donostiarrak Garagardoa. Ba, kaixo, Gabon. Zelan? Pintxopotean? Pintxopotean. Eta zuek Donostiarrak zarete? Ba ez, gu bizkaitarrak. Ara? Donostiarra hausie. Ah, eta bizkaitarrak? Donosti bizi gaitu, eta hui Ibartarra. Ibartarra, eta bizkaiko ze nondik zatozte? Ba, gu Mallabikoa. Ah, Mallabikoa. Primera, lekeitxora juteko? Ni Algortarra. Ni Algortarra, getxostarra, bai, bai, bai. Giputxia, giputxia, bai. Gipuzkoarra gustatzen zaigu guri, baina tira, bai, bai. Giputxia, giputxia, bai, giputxia, giputxia.
Ba, oi naparren talde zuentzat. Zuek gube zein beste zeate robasetas. Oi robasetas! Mea playas, baki zue hori. Zuze, eaten ba. Zurito eten. Zurito? Oi kaina bada, eh? Kaina. Oi ez da, zurito. Donostiko kaina izango baino. Eta zu nungoa zea, ba? Ba, ez dakit provintziakoa gaukaino. Beste ba, beste. Beste ba, provintzia noa, beste ba. Tori esan digute, askotan esan digute, provintzia noa baino, provintzia noa nungoa. Ba, bueno, berdin da, azkenen. Ah, berdin da. Emaztak badaki pintxo potea tortzen zarenik. Ez daki? Ah, amigo, horregatik, ari da, bizkarre batez. Gero, etxera ditxiko da eta lanean ibili nahi, zon arte. Baina, ose hartzen ari zarete. Mosto! Gauza bat. Etxago, azoantxetak. Ah, beraz, ja, hartu dituzu, hartu beharreko guztiak eta bain mosto. Ah, oh, taberna. Hau da taberna? Bai, sartu, sartu. Ah, eske, uste genuen tabernan sartu, sartu behar ginela eta barran sartu gara. Bueno, izu ez dugu iladarik egin beharko. Hola, ¿qué tal? Hola. Kaina pare bat, mesedez? Vale, betxe, betxe garreko izu. Venga, vale. Ah, ba, itxe marra. Aze taberna arraroa, benetan, begira, aze sarrera. Kaina, kaina. Bai, oantxe, bira, hartu emendik. Bai, oantxe, badator, badator, bai. Turitu eta kroketa bat emendik. Ja, ja, ja. Baina taberna kuriosoa da. Kamarero guzti horiek, osea, ikusten dute nola, osea, taberna honetan lan egin behar da, osea, zen nahi dut. Ah, oso ondo, mila esker. Sartzen denak, lan egin behar du, horregatik ez bai, du, horregatik ez du arrakastarik. Zuk zer nahi dezu? Berriz, hau mañana, fuera. Fuera, ez duzu horreko ordain duta. Eh? Mosto! Zuri beste horre giratu zaitu, ospa! Mosto, hemen ez dugu horrelako gozai zerbitzatzen. Unai etxea! Zairena izango da, Andoni. Zuk ordainduko duzu? Eskuak olioz beteta ditut eta kartera zikintzearen. Arritzekoa. Barkatu. Kobratuko diazu. Bi pintxo eta bi zuritu. Taula, ni ezker. Bale, zuri. Bai. Pero, Josemaren beste nota bat? Kaixo bikote. Ez dakit zelan azaldu hitzez sentitzen dudana. Juan Mari hitzik gabe utzi duzue. Ez omen du sekula maila horretako ezer sartu ahoan. Ikusten! Ah, Juan Mari Arzak munduko sukaldareriko nenetakoa txundituta utzi dugu gure sorkuntzarekin, gure mailarekin. Ospitaleko larrialdietan ingresatu dute Arzak gizana joa. Eta sabel garbiketa bat egin behar izan diote. Ertzaintza zuen bila dabil, beraz, astebetean ez zaitezte hemendik agertu. Eder egin dugu, Juan Mari Arzak pozoitu dugu. Ba, ez kezkatu, aspaldi irakurri nuen digestio txarrak izaten dituela. Bueno, berdinketa beraz? Berdinketa. Bueno, zer gehiago jartzen du mezuen? Bara, mezu hau 10 segundotan lehertuko da. Noiz hasi zara irakurtzen?